Gizonezkoetan eta 5 bikote emakume lehiatu direnak hilabete terdian. Gauzak horrela, urterako espero dugu emakume gehiago ere animatuko direla. Hemendik abentzat animatzen ditugu. Bukatu dira finalak eta sari banaketarekin hasiko gara. Lehenik eta behin gizonezkoen kategorian. Bigarren sailkatua Andoni Alvarez eta Iñaki Arruti. Garaikurrak Goizane Orok iturzaeta, iturzaetaren joan zinagirien. Zoraneko puntuaren garaikurra posiko dute. Aurtengo txapeldunak esan, iazko finala jokatu zuten bikote berak izan diela. Aurtengo irabazleak Loidi Anaia. Txapela eta Zorabilako Fontegiaren garaikurra jasoko dute. Txapeldun. Amaia González eta Josune Iturzaeta emakumeen Iturzaeta Memorialen lehenbiziko, finala jokatu duzu eta bigarren geratu. Ezin irabazi? Zer? Bueno, kontatu, gauza gertatu da, no? Zorabiakoa gera eta hori gertatu. Egin irabazi, baina, ez dakit. Presio asko Zorabiakoak izan da eta azkenea izan da. Hola galdetu geha. Zuek Zorabiakoak izan da, hemen pentsatzen du umetan eta hemen ordu franko sartutako ezatela, Izan da, baina horretan arrazoia dauka, umetan asko, baina orain ja gutxigo. Urtea pasata, baina gutxigo orain. Jolasten, baina, Eta gero, ezak ere, final irazidutenak ere, Maider eta Mundarainek ere, jokatzen dutela, Bai. Baina, ere ez beha jolastu asko, eta zaketan indute tanto asko. Orduan ere, izan da oso arraroa. Tanto asko zakez izan dira, eta ez duzua ikusi partidu asko. Ezin izan ez zuela, zue dakizuen guztia erakusi. Hortaz, noiz izango rebantxa eta ikusiko duzue. Zailago, egongo gara eta... Rebantxa, okar espanago, Zorabilako festetan izaten dela? Prestatuko gara hobeto eta ikusiko duzue nola jolasten dugu. Zu Amaia lehen urtean eribili zea, baina Josune aurreneko aldia. Eta, Jose Marien izena daman txapelketan. Nokan gauzo hori jolasteko Jose Mari memorialan. Eta, ondo, no? Txigea finalea eta, Amaia fin, oso ondo. Oso ondo, bai. Zorionak. Julen Loidi eta Ander Loidi, Anaiak. Aurten bai, iaz finala jokatu zuten duten, ezin irabazi, aurten goan bai. Aurten gaina gogo askoki ginen, finala irabazteko, urtea galduen genulako, eta gaina kontrario berdinak ginen, da aurten motivazioan irabazteko. Eta, lortu deula azkenian. Eta, tanteo bai ikusi ezkeo, aixate dela, partidua ematen du, ez? Tanteo ikusi dita, bai, baina gorra partidua, oso gorra. Baina semifinalak bai egorrago geukikituzte eta lertute iritsi dira bixar finalea eta horrek bai, 12 hilo. Zuek Zorabilako esate gaina bilak, ez dakit frontoia ja neurri jartu duzuen, nahiko frontoi traketxa da, bere zeak ditu, Martin Galak, ez dakit. Entrenatzea lortzea batzutan, joz hartu jo, baina Eta hemengo zea honi, zuto honi eta hartu aldi duzu neurri ja. Nik ez, bai. Koste jenda, Askotan, dortzera entrenatzean da, ja harrapatuta gau pixat. Bueno, erdi. Justo. Justo, vale. Oan zein gozu, ospatu familia egin, no? Bai, bazkari jagau eta ospatzea. Ondo jan, ondo egon. Ondo
Argi ba. Eskatzen duzu, Eta berz ja rebantxako prestatzen, ozer? Ja Zorabileko festetan irailean izango ala? Bai, esan digu ez. Zeuze, errebantxa botatzeko eta gara urten irazteun. Lehen urtean biak behaiek irazizkiguen da, gara urten. Argi, eskerrik asko. Bueno, gero bereziki norbati eskaini behar hemen diozu txapela, ez? Bai, esan Aitora Monda gaini uste dugu leite guke, eskaintzea. Zigu txapelketa jolastu dut, nahiko zorte txarre ukidu. Bere gatik handi joa. Argi, zorionak. Eskerrik asko.